2021 urtean, 10 urte pasa ziren Amail zanetik, eta iruditzen jaten zala data bat nahiko simbolikoa, 10 urte horrek, ez? Baita be, esalako ez oso hurbil, ez oso urre gertaera horretatik, ez? Eta hasi nintzen ikusten zelan, amaren irudi asko eta ahotsa be bai, desagertzen hasi ziren, ez? Zeo zelan esateko. Ikusi neman nolan behar izan bat edo zeo zer sortzeko bere inguruan, ez? Ordura arte ekintza asko egin dituen modu isolatuan, ez? Argazki albumak ikusi nituen, bere historial medikoa eskatu nuen Osakidetzan, familiakoei da hasi nintzen galdera konkretuak egiten, ez? Ze kantu gustatzen zitzaion, ze janari zuen gustokoen, eta nahi nuen hori 10 urte pasata zeo zelan ekintza guzti horrek trinkotu eta planteatu halako Roland Barthesek hitz egiten duen monumentuaren behar izan horri edo erantzun bat emon, eta monumentu bat edo planta bere figuraren inguruan, ez? Kasu honetan film labur edo film baten forman. Filma egiteko prozesuan zehar, konturatu nintzen amaren irudirik apena zegoela, ez? Ama zen pertsona bat argazkietaren ez zitzaion gustatzen ateratzea, eta horrela ikusi alda bere etxean geneuzkan argazki albumetan. Berak antolatu zituen argazki albumak, por cierto. Eta hil baino lehenago, gutxi lehenago erosi nuen kamera batekin grabatu nituen bere azken irudiak ere oso mintzuak ziren, ez? Eta kontraesan bat irudikatzen zuten. Alde batetik ama gogoratzeko balio zuten, baina agertzen zana esan ama, ez? Zuen amaren ideia hori gordetzen edo, ez? Ze ja, gaixotasunaren azken fasean zegoen, ez? Kantzer bat izan zuen eta horrela hil zen 13 urteren ostean. Eta orduan, pelikula izan da momentu guztian pentsatzea zer galduten irudiek eta nola gogoratu alda norbait, apenas ez dagoenan irudirik, ez? Eta horrek agian, handicap horrek edo ere, zabaldu zuen atea, gure oroitzapenak edo irudikatzeko aukerak esploratzeko, ez? Kasu honetan fikzioak eskaintzen ditu eta zinemak beste arte bat baino gehiago. Irudimenean dauden irudi horrek irudikatzen, ez? Eta baita be, ze variazio egon daitezken. Gogoratzen dut prozesuan zehar nire arrebak keinu bat egin zuela, espero ez nuena, ez? Amak nola jartzen zituen eraztunak, eta horrek ere aktibatu zuen pizkat pentsatzea. Zelan irudiak zeuden nolabait desegiten, eta gero zelan bakoitzak geneukan gure buruetan amaren inguruan irudi desberdinak, ez? Eta orduan, pelikula honek ahalbidetu dit, adibidez, aktore bat bitartez, Agurtzane Intxaurraga, ama izan zan hori gorpuzten edo, ez? Askatasun guztia utziz berari eta inongo indikaziorik emon gabe, eta ikusten nola berak bueltatzen zidan nik eskatutako ekintza bat egiteko, berak zer bueltatzen zidan, ez? Eta hori nola geratzen zen irudi bezala trinkotuta edo betikotuta fikziozkoagoak ziren pasarte horietan, ez? Eta pelikula azkan batean da hori, ez? Bi alderdi horrek uztartzea, alderdi dokumentala, irudi errealak, zailtasunez aurkitu ditudanak, eta gero bestalde batetik fikziozko irudiak hor bai bila joan garenak, ez? Eta bien arteko nahasketatik sortu da film laburra. Prozesua hasi zen hasiera baten idazkeratik, 10 urte pasata esan dudan bezala ahalegindu nintzen amarenak ziren objektuak eta leku desberdinetan sakabanatuta zeudenak leku baten biltzen, eta ikusi nahi nuen zelan objektu horiek eramaten zidaten oroitzapen konkretu batzuetara, ez? Da horra nintzen idazten. Eta behin idazkera prozesua bukatuta, oso bulkada bezala sortu zana, gero hori ahalegindu nintzen gidoi formatu bat ematen, ez? Horri idazkera bruto horri edo. Eta idazkera hori izan zen pizkat gidoiaren formatu tradizional baten barnean, logika horietan, idatzi nuen, eta gerora bai egin genuena da, behin filmaketa prozesua bukatuta, edizioan, Maria Elorza lagun min eta asko miresten dudan zinegileagaz ahalegindu ginen berri idazten edo, ez? Gidoian hasieran idatzita zeuden pasarteak edo, zelan beste forma bat emoten muntaketan. Eta nik behintzat gehien gozatzen dudan fasea da, errodajea baino askoz gehiago,
pizkat limite bezala duzun irudiekin lan egin behar duzulako, ez? Lan oso organikoa izan zen, baita be prozesu horretan posible izan zelako forma ematen jarraitzea pelikulari, ez? Gaur egun dana izaterako bide horretan. Geratzen den hori Bilbon estrenatzia lujo bata, asko maite doan zinemaldi bata zinebi, eta hurbil dagoen jaialdi bat izan dabe, uste dut hori zala, ez? Leku apropos bat pelikula hor estrenatzeko, baita be pelikulan parte hartu duten, bai bere sorreran, baita be, hori ama ezagutzen zutelako adibidez, etorri aldirelako, ez? Eta guztiok batera ikusi film hau, eta guztiok batera parte hartu omenaldi edo monumentu horretan. Nik espero dutena ezer baino gehiago da, jentiak ikustia benetazko zeo zer. Ahalegindunaz film honetan gauza bat kontatzen arik eta modu zintzuenean, eta bai, bertan agertzen diren objektu eta irudikatutako oroitzapenak bai, ahalik eta errealenak izan daitezen nahi izan dut, ez? Egiazkotasuna da oso bat asko baloratzen da nik ikusten ditudan pelikuletan, eta hori egin nahi izan dut, sekula ez dakizu zelan antzemango dan, ez? Baina bai nahiko nukena da, hori, behintzat ikusi alizatia, objektu horretan dagoen, aura edo egiazko hori. Momentuz filma beste zinemaldi batzuetara bidaltzen gaude. Zinebi izan da ibilbide honetan lehenengo parada eta espero dugu gehiagotan ikusteko aukera izatea. Momentu honetan nago idazten edo berridazten film luze bat, behin-behineko izenburua da Zure begietan ikusten naiz. Eta da fikziozko historia bat, 3 pertsonairen artean, 3 generazio desberdinetakoak, bata nera bezaroa, bestia heldua da eta bestia sartzaroan. Eta asmoa da, familia baten barneko esaten ez direnak eta esateko dauden bide posible guztiak esploratzen dituen film bat, ez? Egia deskubritzeko bide horretan.